Atxo, Iñaki Azkunaren osasun egoerak bueltarik eseukala jakin ondoren, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere barne tresnerian jarri eban, Bilboko udalean Azkunaren ondorengoa nori izango san jakiteko eta beraz izendatzeko. Bizkaiburu batzarra eta Bilboko batzarren artekoa bilduta, erabakia ago batez hartu gendun. Bilboko urrengo alkatea Ibon Areso jauna izango da. Urte bete barru, legen egintzaldia agortu arte. Uste dut, Bilbotar guztiok ezagutzen dugu Ibon Areso, ezagutu dugu Iriburuaren zerbitzura egindauan bidea, Bilboren alde egindauan lana, zerbitzu publikoaren alde egindauan lana eta duen bokazioa, bere jarrera bateratzailea eta baketzailea, akordioak lortzeko Ibon Aresok daukan joera. Ibon Areso ez da solik azkunaren alteregoa izan, aurreko alkateena ere izan da. Bera, Ibon Areso jauna, aldionetan guztian izan da Bilboko eraldaketaren ari eroalea. Bera izango da beraz, Bilboko urrengo alkatea. Proposamen hau bizkaiburu batzarrari adierazi baino lehen, Iñaki Azkunari gure proposamena jakinarazi gentzen. Eta horrekin batera, jakinarazi nahi, na, jakin nahi dautzu egu baita, gure alkateak usten dauan tokia, eider jauregik batuko dauela, hartuko dauela. Era berean, jakin nahi dagizuela baita, Bilboko alkatetzarako, Euskalderdi jeltzaleak aurkeztuko dauen hautagaia aukeratzeko prozesua urriaren zazpian hasiko dela. Eta gabonak baino lehen amaitu.